Lea Artibai eta Busturialdeko LAB sindikatuetako ordezkariek, Andrea Aiape Arbe eta Ander Jimenez Uriondo bozeramaileek kasu honetan, urtarrilaren 26 eta martxoaren 4 sindikatuek ditutako greba egunaren nondik norakoak azaldu dituzte. Pertsonak erdigunean jarriko dituen zaintza sistema publikoaren aldeko aldarrikapenak egin dituzte. LAB sindikatutik gaude hemen deialdi egiteko urtarrilaren 26an eta martxoaren 4an burutuko da zaintza arloko grebara. Pandemia honek agerian utzi du aurretik ere salatzen genuen egoera bat, eta da, zaintza eta gizarte zerbitzuei behar besteko baliabiderik ez zaizkiela eskaintzen, ez? Orduan, pandemia garai honetan oso agerian geratu da, benetan bizitza sostengatzeko eta bizitza bizigarriak eukitzeko ezinbestekoa dela gizarte zerbitzuetan behar besteko ekarpenak egitea, ez? Administraziotik eta benetako sistema publiko bat eraikitzea zaintzak ardatz dituena. Orduan, pandemia garai honetan, azkeneko hilabeteetan oso nabarmena izan da zegoeretan egon garen lanean, langileok zelako bizi eta lan baldintzak pairatu dituzten, eta uste dugu badela garaia, inbeste hilabete eta gero, eta oraindik ere luzerako doan egoera honetan mahai gainean jartzeko dauden hutsuneak, ez, sistema honetan. Alde batetik ez dira behar besteko baliabideak eskaintzen, aurrekontuak ez dute ematen, gizarte honek behar duen zaintza bermatzeko. Zaintza lan horietako asko eremu pribatura bideratzen dira eta emakumeok hartzen ditugu gure gain egunerokoan etxeetan ez dagoelako benetan bermatuta zaintza hori bermatuko duen sistema publiko bat, ez? Etxezitzeko langileak, nagusian egoitzetakoak, eskuhartze soziala zer esanik ez, baliabideak behar bestekoak ez direla, ratioak behar bestekoak ez direla, baina eta berriz daude esaten langileak ez dutela behar besteko denbora egoiliarrak behar beste eta kalitatez hartatzeko, ez? Orduan, nik uste dut, sindikatu guztiok, hemen labeko ordezkaria gaude, baina sindikatu guztiok bat egin dugu greba honekin, uste dugulako egoera ez dela jasangarria. Eta benetan nahi baldin badugu, gure gizarte honetan kalitatez bizi, danotzako kalitatezko bizi hori bermatu behar dela, ez? Bai, kalitatezko zerbitzu hori bermatuz herritarrentzako eta baita lan baldintza duinak eukitzeko eta ziurtatzeko, ez? Greba honetarako egiten ditugun eskaerak lehenengo eta behin zaintza eta gizarte zerbitzuen publifikazioa da. Gaur egun privatizatuta dauden egoitza eta zerbitzu piloa daude, eta hori ez da jasangarria. Ezin da enpresa edo negozio edo etekina helburu duten enpresen esku utzi pertsonen zaintza. Orduan, lehenengo eskaera da, sistema publiko indartsu bat behar dugula gure pertsona eta herrikideen zaintza bermatzeko. Danok zainduak izan beharko gara momenturen batean, danok. Eta hori ezin da enpresen esku utzi. Orduan, lehenengo eta behin, lehenengo eskaera hori izango litzateke, ez? Gero, bigarrena, kalitatezko zerbitzu bat bermatzeko ezinbestekoa dela sarbideak erraztea. Momentu honetan badakigu baliabide falta dauzkaten pertsona askok ez dutela hain errez, ez? Zaintza bermatuta ukitzeko. Orduen, sarbideak erraztea, prestazioak bermatzea, beharrezkoa duten pertsona guztiei. Behar besteko denbora eskaini ahal izatea ratioak eta handituz, bai? Eta autonomia pertsonala sustatzeko ereduak martxan jartzea, ez? Gaur egungo eredua ere oso eredu asistentzialista da. Pertsonak hor daude eta guk asistentzia ematen diegu. Guk defendatzen dugun ereduan pertsonen autonomia sustatu nahi dugu, eta horretarako ereduan ere aldaketa batzuk egin beharko liratezke. Uste dugu pertsonen autonomia sustatzen askoz ere kalitate handiagoz biziko garela danok, ez? Era autonomoan.
Gero ezinbestekoa da erabiltzaile da langileen parte hartzea bermatuko duen eredu bat sustatzea. Gaur egun erabakiak hartzen dira eta erabaki asko adibidez azkeneko dekretua ratioena inolako langileen parte hartzerik gabe hartu zen, ez? Orduan behar dugu eredu bat nun erabiltzaileek eurek, hau da herritarrak, hau da egoiliarrak, hau da zaintza hori behar duten pertsonek alde batetik eta langileek parte hartuko duten, ez? Bueno, lan baldintzak hobetuz, argi dago, langile gehiago behar dira. Osea, ratioak handitu behar dira. Langileen osasuna babestu behar da. Momentu honetan egoitza askotan, bueno, badakigu nola dauden lanean. Badakigu langile bakoitzak zenbat egoiliar dauzkan. Zenbat demora daukan, ez dakit zenbat egoiliarren jaten emateko. Hori dana gauza jakina da, ez? Baina hor egon behar da. Horregon behar da, eta egunerokoan egoera horiek bizi behar dira, bai. Eta horrek nolabait pilatzen joan da, denbora guzti honetan pilatzen joan dana da presio handia langileengan, ez? Eta emozionalki ere horrek eragin izugarri auki deu. Beste eskaera bat, gizarte zerbitzuak arautzea. Badaude dekretu batzuk, baina egia da arlo batzuk oso gutxi araututa daudela. Gehien bat esku hartze sozialeko zerbitzuak, ez? Eta hor, bueno, ezinbestekoa da araudiak eta nolabait erregulazio zorrotzago bat adostea. Eta amaitzeko noski aurrekontuak bermatzea. Eske, ezin dana da inork eskatu ez dituen makroproiektuetan dirua inbertitzen egotea eta pertsonetzako zaintza ezinbestekoa den horretan badakigu, ez? Nola banatzen diren diruak, ez? Orduan, zainketa zerbitzuen euskal sistema publiko bat aurrera eramateko aldarrikapena da azken finean egiten duguna, ez? Euskal Herrian behar dugu gure euskal sistema propio bat, publikoa eta pertsonak erdigunean jarriko dituena. Eta horretarako deialdi egiten dugu grebara. Greba hau ez dugu planteatzen helburu modua. Greba hau bide honetan beste pausu bat izango da. Beste pausu bat langileak antolatzeko, beste pausu bat aldarrikapenak kalera ateratzeko eta beste pausu bat etorkizunean eraiki behar ditugun sareak eta borrokak martxan jartzeko, ez? Bueno, Busturialdea da Lehartibaien kudeaketa pribatu zein kudeaketa publikoko adinekoen egoitzak daude eta egoitza publikoetan argi dau baldintza hobeagoetan daudela langileak. Eurekin bileretan eta harreman zuzenean gaudenok badakigu ze egoeretan egon diren azkeneko hileetan oso gogorrak eta uste dute greba honetarako argi dekogu Eusko Jaurlaritzatik ehuneko zerbitzu minimoak ezarriko dituztela, berez greba egitea oso zaila izango dute, baina horrek ez du esan nahi greba egiteko arrazoirik ez dagoenik. Eta labetik eta gainontzeko sindikatuek ere grebara deialdia egiten dugu agerian geratu behar dalako ze baldintzetan dauden lanean, ez? Eta benetan beharrezkoa dela sistema honeri buelta bat ematea eta beste eredua sortzea.